Seigarren eguna, zinemaldian eta hiru pelikula dauzkagu gaur ere, sail ofizialekoak komentatzeko. Asteko, Okorno, Jaione Kanborda zinemagile donostiarraren pelikula, pelikula gallegoa, galegoz da, osorik, eta kontatzen du historia simple, feminista eta eder bat. Sororitatez betetako historio bat da, emakumeen elkartasuna da nagusi, eta benetan ederra, Janet Novas aktore protagonistak egiten duen lana. Kontatzen du 1971. Urtean, nola Galizian, ba, emakume batek ies egin behar duen, ba, abortu bat gertatzen da, eta horren ostean bere bila omen datoz, eta Portugalera egin behar du ies. Historiaren mamia oso ondo dago jasota, Kanbordak badu begirada bat, berria eta interesgarria, eta irutzen zait, hizketarako asko emango dula pelikulak, argazkia ere ederra da oso, eta funtsean, modu simplean, baina politean kontatutako historio bat da Okorno. Beste pelikula bat, Les Suceurs, hau da Xavier Legrand zinemagile frantziarrarena, gehiago da Quebekeko pelikula bat frantsesa baino, Montrealen girotzen baita gehiena. Hemen kontatzen da moda diseinatzaile batei nola atxia hiltzen zaion eta Parisetik joan behar duen Quebekera, ba, aitaren hileta eta beste hainbat kontu antolatzera. Andala, Montrealen, ba, aitaren etxean segulako ezusteko eramango du zerbaitekin, eta hasieran ematen du, pixkat thriller giroa hartuko du, eta bai beldur psikologikoa ere badago. Funtsean, pelikula ondo egina dago, baina agian momentu batzuetan ez da guztiz sinesgarria egiten. Dena dela, Les Suceurs kontuan hartzeko pelikula bat, eta bestea, aipatu behar duguna, da Australiako pelikula The Royal Hotel. Kitty Green zinemagilearen pelikula bada, eta hemen maskulinitate toksikoa aipatzen da asko. Izan ere, bineska, Kanadako bineska gazte, sinen daude, baina diruz gaizki dabiltza, diru gabe gelditu dira, eta orduan lana topatu nahi dute. Nora bidaltzen dituzte, ba, Australia barnealdeko herrixka batean taberna malapartatu batera, apartatuta dagoen toki batera, eta han dauden gizonek, bueno, ba, gila esan, ba, izua eragiten dute, hain halako maskulinitatek toksikoa, mozkortia, alkoholismoz beterikoa, ba, neska horiek ez dute bat ere ondo pasatuko, baina pelikula irutzen zait hor gelditzen dela, ez duela aurrera egiten, ez du gauza horrez aipatutako maskulinitate toksiko horrez arago ez duela asko jotzen, eta batzuk baten batek komentatu du Thelma Louise berria dela, baina zaituritzen hainbestekoa denik, eta 1981-ko pelikula hura Thelma Louise asko zobea zen, eta hau, ba, bueno, pelikula apalago bat, eta hortxe aipatu duguna. Bihar ere izango dugu zer komentatua sail ofizialean, beraz, disfrutatu zinemaz, eta bihar arte.